Marrazkirri erakusketa humoristikoa, artea, mezua eta jende biltzea. Kaos pitin bat eta ongi pastea baita ere. Marrazkiri Ostibarren gertatzen den gertakari ikaragarri bat, Ostibarreko magiak berriz piztarazi duena. Erran dezaun eta marrazkiri dela jendien mintzaztia zerbait ez gizaz. Iragan bat, eta geroari begiratu nahi dugu aldiuntan. Itzordu bat, zeinetan sortzen den momentu bat, nun eta ez den mugarik imaginazioari eta herri egitea. Ebe enesi urte zen, Kristo aurretik 2057. 2057, izaiten ala Kristo aintzin, edo izaiten ala geroari begira. Nola izan gien, Piarresek egun urte ukaintien gian. Nola izan gien, mundia nola izan den. Agian mundia beti erronda izanen dela, eta gu beti bizangoak hemen Ostibarren, eta buria ere. Ospatuko da otsaiak 28an, Espeletenian, ez da jende askorendako lekua izanen, orduan adibili, maripili. Nik azpimarra nezake bi bertsolari gazte ere hor izanen direla, Naia eta Goizane Etxeberri Pepe, eta uste dut beste bertsolari lan handi aukain dutela horiek errantzuten. Egunan, Naia oso, eta ni Goizane. Eta 2025ko marrazkirin kantatuko bertsoak, Lartzabala Espeletenian. Marrazkilaren laguntzeko, beraz, espresioan elgar ikusiko gula, eta zaurten horrean. Musikariak gatxitaburu bere taldearekin, Batik Elizalde, Iuldikoa, Xabat bere taldearekin. Xabat zuzira, ez? Kaixo denoi, 2025ko marrazkirrin hantxe izango naiz, bertxotarako gogoz, marrazkilariei lana zaintzeko prest, jolaserako grinaz, eta hoxe, gustu baldin baduzue, hantxe ikusiko dugu elkar.